gaztea izateko ona da, edo gaztea izateko ez da intxarra. Eta azkenean horren atzean dagoena da aitakeria, ez? Eta goitik berako begirada bat. Eta horrela ziurtatuko nuke bagarela ezer, eta bidaliko nuke behin betiko geroaren eta galeraren izu hau, azalekoaren menpekotasun hau, izotzezko zalantza hau. Erretratu horretan marraztuta geundeke kate oro ezereztuta, etiketa oro ezabatuta, aurre iritzi oro garaipenez hautsita, jujeen soak hortzimugez bestaldea ahaztuta, idatzi gabeko legeak amaieraraino eutxitako gudaklez, azaleko aztarna bizi bilakatuta. Mai buelta horretan, 23 orduz, arnasa helduko litzaidake Bilbe ertzetara. Leire Vargas naiz, 19 urte dauzkat, Durangarra naiz, itzulpengintza eta interpretazioa ikasten nabil Gasteizen, EHU. Eta hasi nintzen idazten, ez dakit oso ondo nola hasi nintzen ere, uste dut, betidanik izan naizela oso irakurzalea, eta hor ikusten nuela neure barruan euskanak apur bat kanporatzeko leku bat banuela, ez? Eta espresiorako espazio bat, eta txikitatik egin izan dut, uste dut, beti eskolan eta horretara bultzatu gaituztenean, gustura hartu dan zerbait izan dela, eta hortik ni neure kabuz egiten ere hasi nintzela. Hasi nintzen irakurtzen lehenengo, aurretik prosa irakurtzen nuen, eta nik uste jaso nituela hor poesiarako erreferentzia batzuk, eta hortik apur bat jakimina neukanez eta neukanolako ideia nahiko lauso bat poesiaren definizioarena, hitz neurtuz idatzitako zerbait, prosan ez zegoena eta bazituena baliabide eta floritura batzuk, baina enekin oso ondo zer zen ere, eta hasi nintzen irakurtzen, aprobat nahiko izen arranditsu eta epikoetatik, eta hori abiapuntutzat hartuz, hasi nintzen aprobat bilatzen niri gehien gustatzen zitzaidan poesiaren barruko korrontea. Liburua hemen daukat, Dena ametsa den irudipena deitzen da, eta duela hilabete inguru argitaratu zuen Elkarrek, eta nahiko gaitza da poesia liburu bat definitzea edo gai bat ez lehitzea, nik uste gai asko ukitzen direla, baina honek kontatzen du nire ustez kontzientzia hartze baten istorioa, ez? Niri neuri hori bizitzea egokitu zait apur bat helduarorako trantsizio horretan, nik uste denok bizi dugun zerbait dela, baina gero badela zerbait errepikatzen dena modu batean edo bestean bizitza osoan zehar. Eta beraz, kontzientzia hartze hori materializatzen da 3 esparru nagusitan, zeinak dauden lotuta liburuaren 3 atalekin. Lehenengoa da gure gorpuztasunaren inguruko kontzientzia hartzea, eta beraz hor agertzen da gure gorputzarekin daukagun harremana. Bigarren atal batean agertzen da kontzientzia hartze ideologiko bat, ez? Nola gizarte honen parte izate hutsagatik badugun, nik uste erantzukizun politiko bat, ez? Behintzat iritzi bat izateko, eta gure ekintza oro politikoa denetik, horren inguruko kontzientzia bat izateko. Eta hirugarrenik daukagu bestekiko dauzkagun harremanek gugan duten pisuaren inguruko kontzientzia hartzea, eta beraz hor inertziaz nola kokatzen garen harremanetan eta nola kokatu nahiko genukeen. Nik denbora luzean zehar sentitu izan dut gazte izateak ematen dizula halako aukera bat edo espazio bat zerbait plazaratzeko modu guztiz zorrotzean epaitua ez izateko, ez? Baina bestalde batetik horrek badakar ordaina, ez? Horrek suposatzen du edalako edo hain zuzen ere horren eragilea delako gazte izateagatik guztiz aintzat hartua ez izatea, ez? Azkenean baloratzen dira gure lanak eta esaten da, gaztea izateko ona da, edo gaztea izateko ez da intxarra. Eta azkenean horren atzean dagoena da aitakeria, ez? Eta goitik berako begirada bat.